Kaixo eta ongi etorri guztioi gaurko saioera. Gaurkoan elkarrizketa bakarra izango dugu. Andoni Zazpe etorriko da Aia Nahi proiektuari buruz hitz egitera eta kaleratu berri duen Kanpai izeneko lanari buruz hitz egitera. Horren aurretik, has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, baina 1959an, Islandia Naton sartzearen aurkako protestaren ostean, istiluak Reykjaviken. Manifestazioa deitua zuten Naton sartzea bozkatzear zen parlamentuaren aurrera joateko. Eraikinaren inguruan, poliziaz gain, boluntario talde bat zain zuten, ordea. Giroa lehertu zen Alderdi Sozialistako buruzagietako batek, megafono batekin esan zuenean beren kide bat eraikin barruan bahitu gisa atxikita zeukatela. Manifestariak harriak eta arrautzak jaurtitzen eta eraikineko leihoak hausten hasi ziren. Islandiako poliziak herritarren aurka gas negar eragilea erabili zuen lehen aldia izan zen, eta ez zuen berriro errepikatu 2009ko finantza krisiaren harira sortutako protestak iritsi arte. Naton sartzea onartu zuen parlamentuak. 1976ko egun berean, palestinarrek greba orokorra hasi zuten, Israelgo gobernuak asentamenduak egiteko beren lurrak desjabetzeko hartutako erabakiaren aurka. Israelgo armadak 6 pertsona hil eta 100 zauritu zituen. Orduz geroztik, martxoaren 30an urtero palestinarrek lurraren eguna ospatzen dute. Kolonizazioa, apartheida eta lurren eta baliabide naturalen lapurreta salatzeko eguna. Urtebetera, 1977ko martxoaren 30an, Espainiako poliziak Donostian botatako pilotakada baten ondorioz, 78 urteko Isidro Susperregi ANV-ko militantea hil zen ospitalean. Hilaren 12an, amnistiaren aldeko manifestazioan zen polizioak eraso egin zionean. 2 aste lehenago hil zuten, gomazko pilotakadaz ere, Jose Luis Aristizabal. 2 pertsona hauek izan ziren Euskal Herrian arma honekin hildako lehenak. 1985ko martxoaren 30an, Galek Xabier Galdeano hil zuen Donibane Loizunen. Bilbotarra, Egin egunkariaren Ipar Euskal Herriko kontseilari eta delegatua zen. 1977an egunkaria Ezker Abertzalearen ildoan mantentzeko zein kapital zabalkunderako funtsak biltzen nabarmendu zen. Hainbat atxiloketaren ondoren, Donibane Loitzunera joan zen bizitzera emaztearekin, eta bere etxetik Enameko hainbat buruzagi pasa zen. Mertzenario talde bati egozten zaio hilketa, eta ez da inoiz inor epaitu ez zigortu hilketa harengatik. Azkenik, 2017ko martxoaren 30an, Ikurrinaren debekua baliorik gabe utzi zuen Nafarroako parlamentuak. Ikurren legea derrogatzeko, UPN, PSN eta PPNren aurkako botoei geroa bai EH Bildu, Podemos aldugu eta Izquierda Ezkerrarenak gailendu zitzaizkien. UPNko eta PPko legebiltzarkideek Nafarroako banderak atera zituzten protesta modura, eta aretotik irten ziren Izquierda Ezkerrako kide batek Espainiako Errepublikarena aterata erantzun zienean. 2003ko ikurren legea, udaletxeetan ikurrina jartzea debekatu zuena, bertan behera utzi zuten horrela. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Aste honetan, aste santua dela eta agenda oso murritza dugu. Gaur, arratsaldeko 6an, zinemako emakume heroiak. Mariam Touzaniren Adam filma Mendillorriko zibiboxean izango da. Doakoa izango da, baina aurrez izena eman da. Aste azkenean aldiz, Iturramako zibiboxean, 7 ikusi, entzun eta txalo egin. El origen del mal filma, Sebastián Marnierren eskutik. Hemen baita ere, sarrera doakoa izango da, baina izena aurrez eman da. Orain, gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Trafiko istripu hilgarrien 41%etan bizirauten duen gidaria da erruduna. Lehenengo puntuan, iaz Nafarroan izandako 34 istripu hilgarrietatik 14 arduraduna ezen hil. Bigarren puntuan, istripu horien erantzulei hilketa leporatu diezaiekete, eta zigorra 1 eta 4 urte arteko espetxe zigorrarekin zigortzen da. Argazki nagusian,
Unai Lasok Jonander Albizu Pozik alboan egindako keinu adierazgarria, atzo Navarra Arenako podiumean. Honen titularrean, Lasok 3ko koroa duia da. Albizuk binakako txapelketa irabazi du Altuna Ezkurdia partidu bikainean garaitu ondoren. 16-22. Tartean, AEBak lurreko erasoa prestatzen ari dira Iranen. Gatazka hasi zenetik, gasolio depositua betetzea 19 eta 27 euro artean garestiagoa bihurtu da. Eskuineko berrietan, Rosa Alvarez, danaren biktimen elkarteko PTA. Mazonek dana ekaitzaren biktimekin duen harremana tratu txarrez betea da. Azpian, korrikak euskarari sarrera bat ematen dio Bilboko amaiera ekitaldi handi batekin. Ondoren, Nafarroak 74 eutanasia egin ditu legezko bihurtu zirenetik, horietatik 5 aurten. Azkenik, Kike Marx Osasunako jokalariak dio, erakutsi dut beti prest egoteko lan egiten dudala. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Nafarroan online erosketak 225 milioi eurotik 1.500 milioi eurora igo dira aurten hamarkada batean. Nafarroan online erosketak 225 milioi eurotik 1.500 milioi eurora igo dira urtean hamarkada batean. Nafarroaren erronkak 16 eta 74 urte bitarteko 400.000 nafarrek ondasunak eskuratzen dituzte interneten. Irudi nagusian, Unai Laso eta Jonander Albizu gipuzkoarrak, pozik, Iruñean 2026ko bikotekako txapelketako finala irabazi ostean. Honen lerroburua, gladiadoreak arenan. Unai Lasok eta Jonander Albizuk 16-22 irabazi zieten Altuna hirugarrenari eta Ezkurdiari, Iruñean jokatutako bikotekako txapelketako final gogor batean. Goiko eskuineko berrian, 50 egun eman genituen kartzelan karpan egindako bortxaketa batengatik, guk egin ez genuena. Joan den urrian gertatutakoagatik atxilotu zituzten 4 gazteetako baten kontakizuna. Goiko berrietan, dementzia frontotemporalaren gakoak. Bestetik, igande palmoarekiko fidelitatea. Azkenik, karlismoa eraiki zuten ikonoak. Gara egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Gara egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Korrikak bukaera jendetsu, unkigarri eta konprometitua lortu du Bilbon. Korrikaren azken kilometroak egin zituen bertako biztanle eta euskarazale ugarik, eta 7 gazteei lagundu zien azken mezuan euskara gara leloa laburbildu zutenei. Lekukoaren mezua deszifratu zuen 7 gazte taldeak Bilboko azken metroak egin ditu. Herrialdeak gaurtik aurrera prozesatu beharko du atzo korrikaren amaiera hartu zuen Bilbo betetik jaurtitako mezua. 2.750 kilometroren ondoren, 3.436 lekuko eta eztabaida ergel pare bat, lekukoa emozioak piztuz, borondateak batuz eta konpromisoak eskatuz iritsi zen. Ezkerreko berrian, Laso eta Albizu nagusi, historiarako final batean. Euskal Herria irratiari dagokionez, honela diote berriek. Euskal Herriko eguna bilakatu nahi du EH Baterak aberri eguna. Lizarran egin du EH Baterak aurtengo aberri egunaren ospakizuna. Euskal Herriaren egun bilakatu behar dugu aberri egun hau. Adierazi dute. Los Llanos kulturgunean batu dira eta Fortunato Agirre omendu dute, frankistek fusilatutako alkatea. Eskuineko berrietan, Goian, Belateko tuneletako obrengatik N121A errepidea itxita izango da gaur eta bihar. Goizeko 8:00 gaueko 9:00 Donostiarako noranzkoa itxita izango da martxoaren 30 eta 31 Belateko tuneletan egiten ari diren lanak direla eta. Errepide zaharretik, mendatetik bideratuko dute trafikoa. Iruñerako noranzkoan doazen ibilgailuek errail bat izango dute zabalik N121A errepidetik igaro ahal izateko. Behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoa nago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski, Bidaian goaz. horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eu zen. Bada beste modu bat.
Kaixo eta ongi etorri gurera, Andoni, zer moduz? Egunon. Gaurkoan aurkezpen berri batekin etorri zera, Aia nahi edo izeneko proiektuarekin. Konta eguzu lehenik eta behin proiektu hau zer den, nor den Aia nahi? Pues hau da nire proiektu bagean pertsonalena, orain artekoa, azkenean lehenagotik bai kontatu nuela beste jende batzuekin musika egiteko, baina justo proiektu ontarako apostua nigatik egin nuen, eta izen eta guzti hori izan zen gehien bat baita manenurako pausu bat musika inguruan eta baita gehiago landu nire barnean zegoen hori, ez? Eta horregatik da pertsonalena. Izena nondik aterata da? Berez dator jatorria da jamaikar kulturatik, Aia nahi, ni eta nire gorena izango balitz bezala, eta asko errepikatzen da abesti guzti, abesti askotan eta justu ideia atea zitzaidan hor egun bat bromatan eta horako izen batekin hasteko eta erosoa iruditu zitzaidan baita kantatzeko eta izena esateko eta horrela izan zen. Orain, hotzean norbait entzuten ari bazaigu eta lehenengo aldiz, ezagutzen baldin bazaitu, nola deskribatuko zenioke nor zeran eta zure musika? Pertsona moduan, ez dakit, norbait sinzeroa edo, musikarekin ere hori irudikatu nahi duana, eta azkenean lehendabiziko gauza edo entzungo lukeen lehendabiziko gauza zer den, zerbait galdetzen duena zure buruan zer da hori. Ez nioke esango zer den nire musika nola etiketatu edo, baina nik uste jendeak esango zuela ze hostia da hori. Oraintxe bertan, sartuko era pixka bat sakonago, baina atera berri dazu disko bat, 10 bat egon, aipatu dugu. Orain, egoera honetan askotan nik uste dut elkarrizketak egiten diren igual disko atera baino lehen, promozio aldetikan eta baino bai galdetu nahi nizun orain, behin disko aterata, 10 egun pasata, orain artistikoki zu zeu, ze momentutan zaude? Egia esan oso pozik geratu naizela guztiarekin, diska aterata, izaten ari duen harrerarekin, eta ni oso postuta nago egia esan. Jendeak baita lagundu dit pila bat disko hau egiteko, eta nahiko kolaboratibo izan da zentzu hortan ere, eta oso pozgarria niretzako baita niretzako referentak diren jendearekin lan egitea eta holako gauzak aurrera eramatea. Zure lan berriak kantu dexente hartzen ditu. Horrelako lan handi baten ondoren jarraitzen da sortzeko gogoa eukitzen? Edo behar da deskonexio puntu bat? Justo orain, esan behar dut, orain dela, diska bukatu genuen ja, grabatzeaz eta ekoizteaz eta orain dela hilabete eta piko eta hor bai esan nuen Otanorekin, ekoizte lagundu dian pertsonarekin, hor esan nion, behar dut deskantxo bat, hontaz deskantxo bat, utzi hilabete bat edo diskari fegitea egin behar duena, esaten den moduan. Baina orain baita sartu zaizkio gogoak, egia esan atzo pentsatzen ibili nintzen eta banago momentu hon batean, nire ustez, bai pertsonalki bai musikan aldetik eta egia esan, nik uste dut probestu behar dira olako momentuak eta musika egiteko gogo bat ditut oraindik bai. Aipatu behar nizu, nik ikusi eta entzunetenagatik inguruan, ez dakit artistak oso zaleak zeraten deskantxo horiek hartzera. Esan bai, baina gero berehala gogoak itzultzen dira. Egia esan, ni hor bai nabaritu dela nire bena musikala bezala, azkenean hasieratik baduzulako edo instrumentu batekin edo nik uste dut lan ere, eta zuken saiatzen duzunean pila bat eta baduzunen kontzertu bat adibidez, gero kontzertu ematen duzu eta esatu zelako deskantxoa, behar du deskantxo bat hor berriz jogoekin hartzeko, baina beti badugu hor nola bai eta ez, eta gero berriz bai, eta ez dakit nola esan, zure buruari esaten duzu, behar dut deskantxo bat, baina zure burua astean jago pentsatzen zer gehiago egingo dugun edo zer gehiago bururatzen zaidan edo holakoak bai. Kaleratu berri duzun lanak, Kanpai izena du. Bai. Nondik atera da Kanpai, nola sortu da
lan hau? Ba, berez kanpaitza edo kontzeptua ezala badator burlatako jendeari bizitza osotik eta orain dela denbora pilatik deitzen zietelako edo deitzen diotelako kanpaioleak edo ezkilazainak ez, kampaneros. Eta hortik eta baita nire txikitatik beti izan ditut inguruan bezala nola referentzia pilat kanpaiez inguruan eta inguratuta ere nengoenez erabaki nuen zela oso ideiona, ditut hor referentzia pilat naizela hor ordu erdiz hitz egiten, baina hori da referentziarik handiena edo. Izena, kanpai izena, diskoa behin sortze prozesuan zegoela iritsi zen, bukaeran iritsi zen, lehenago? Justo erdizkan edo, bai banuen hor ideia diska egiteko eta hari nintzen jalantzen ez, justo kontzeptua bezala iruditzen zitzaidan oso potentea, ni baita hori esan dizudanagatik. Nik uste banituelako hor errekurtsoak gai hain zabal hori kontzeptu txikiago batera jeisteko, disko baten kontzeptura ez. Baina bai izan zela erdizka moduan eta eman nion forma ematen joan nintzen, egiten joaten nintzen eginean. Aipatzen zenuen, kontzeptu handi bat txikiagoa eraman zela diskora, baina are txikiagoa ere, bai, kantu bat ere badezu zen horrekin. Zergatik? Iruditzen zitzaidan importantea izatea kantu bat diskaren izenarekin, eta baita plasmatzea edo justo diskaren kontzeptu orokorra bezala ez, zerbait zehatzago batera joatea eta horrekin atera nuen abestia ez, eta oso pozik egia esan abesti horrekin. Gainera atera zen pixkat nola rebotez bezala, eta egia esan oso pozik geratu nintzela abesti horrekin. Albumak orokorrean ze kontakizun dauka edo zer kontatzen du? Justo da, nola esan, berez da oso kontzeptua kanpai hitza bezala, baina ni baita kolaborazioetan edo jendeari hitz egiten nionean diskaz, esaten nion bazela lurraren espresio bat bezala ikusi nahi nuela, baita kanpaiak niretzako edo kanpaiaren hotxak direlako mendeetan zehar guztiok entzun ditugun hots horiek eta arrazoi askorengatik ematen ziren kanpai hots horiek. Eta ni jendeari botatzen nion nola kontzeptu hori bezala, esan ez hau da lurraren espresio bat bezala eta azkenan ni nahi nuena horrekin zen bai kolaborazioetan edo bai beste abestitan izatea lotura bat nondik zatozen eta baita badago abesti bat Azada izenekoa, Markele atrako kriminaleko Markelekin egin nuela. Eta justo abesti hori esango zu, baina zer ikusia du Azada bat kanpai batekin, ez? Baina azkenean badu uste dugu baino zer ikusi handiagoa, ez? Eta berak hortan pentsatu zuen ere, eta iruditzen zaidan garrantzitsua baita jendeak edo kolaborazioetan azaltzea zer bururatzen zitzaion lehendabiziko kanpai bat entzuterakoan edo kanpai hots bat entzuten zuenean. Sentitzen duzu lortu dezuela hori islatzea album honetan? Nik uste dut baietz. Bai agian batzutan rapa baden enean ez, bada estilo bat oso izaten den moduan ego trip estilo bat edo azkenean letrak askotan hortaz hitz egiten duelako ez gugan edo, baina bai iruditzen zitzaidan garrantzitsua hori zabalagoa egitea hori eta baita buruak lan egitea baita beste motatako kontzeptu batzutan eta nik uste dut lortu dudala. Ez dakit agian hain kontzeptual geratu zaidala, baina nik uste zerbait polita lortu dudala bai. Duela gutxi izan genuen beste musikari bat eta arekin hitz egiten genuen berak ez zuela inoiz sentitzen bukatuta zegoela lana. Zuk sentitu duzu grabaketara joan baino lehen hau prest dago, bukatuta dago,
grabatzera goaz, eta gero grabaketan ere bai, Ja. sentitu duzu hau jasta, badago, ateratzeko dago. A ber, bai eta ez, nik uste burua engainatu nahi nuela bukatuta zegoela pentsatzean, baino momentu berean pentsatu nahi ez dakit, sentimendua da, bukatuta duzunean sentitu hartzara nola asetua bezala, ez? Edo zerbait askatzen duzunean bezala, ez? Eta horregatik, bai justo bukatzen nengoenean, ni Otanori beti esaten nion, nik uste ja hurbil gaudela, ez? Hurbil gaudela, baino ez nuen ez da zehaztuta, izango dira abesti kopurua, 13 abesti, ez? Ez nuen buruan hori, esaten nuen, nire helburu handiena gustora geratzea honekin, eta hori lortuta ja ikusiko guztien bat abesti diren, eta ze luzapena duen. Aipatzen zenuen, kolaborazioak ere parte hartu dutela pixka bat kanpai kontzeptuaren jolas horretan. Dexente daude, kolaborazioak, zergatik kolaborazio horiek nortzu dira eta zeintzu dira harremanak? Egia esan, egin nuen diska kolaboratiboa baita bidean topatu dituan jendearekin kolaboratuz eta baita raparen edo hip-hoparen movida hontan ezagutu dituan jendearekin. Eta biez, laugarren abestian da Etxeberekin, Labaiako Etxeberekin, justo Iruñako rap talde batekin. Baita kolaboratu du Kaliek, Gasteiztik, erarekin ere oso harreman ona duala, egin duala kontzertutan koinzidetzen eta anekdotasekin ere Gasteizkoa oso baita ezagun nuela orain dela urte bat edo pixkat gehiago eta oso erlazio nahi nuela berarekin eta lehen esan dudan moduan Markelekin, Atrako Kriminaleko Markelekin eta bukatzeko, Ander Otanorekin, DRN, Txakurdiloko kidea dena eta baita beraren gatik ere guztia aurrera atera dena. Baina bai, ideia zen pixkat kolaboratiboa egitea, horrela joan da, eta ez dakit, zergatia zein izan den haiekin kolaboratzea ez dut ziur, baina zergatia handiena oso pertsona interesgarriak direlako eta oso pertsona onak direlako eta lagunak ere. Sorkuntza prozesuari begira, zure kantuak nondik sortzen dira eta zein da egiten duten bidea? Eta kolaboratzaileak parte hartzen duten horietan, nola integratzen dituzu hor? Pixkat zaila izan da niretzako sorkuntza prozesu hau. Baita hasi nintzelako, diska hau nik ekoitzi dut lehendabiziko abestitik 13 arte. Eta nire abestiak zirenean edo errazten zen gauza, zuk esaten duzu moduan, ni bakarrik nintzeako eta badakiako zer gustatzen zaidan, zertaz hitz egin nahi duan, edo zertaz ez ere. Baina bai kolaborazioetan, bazen pixka zabalagoa, ni botatzen ideia orokorra bezala, ez? Badut ideia hau edo idatzita hau, zer iruditzen zaizun, ez? Kontaktu hori bezala. Eta basean ere oinarritan, bai nik bialtzen nien, esaten nien, bializuk erreferentzia batzuk nola izateko hor kontuan, base bat egiterako momentuan, baina justo izan da oso aldakorra bezala, azkenean pentsazu, nik bialtzen nion abesti bat pertsona batit, baina agian berari gustatzen zaio edo ez zaio gustatzen, eta bai gertatu da batzutan bilatzea base bat eta grabatzeako momentuan aldatzea erabat guztia. Badezu leku kutxunen bat idazteko edo kantuak sortzeko edo... Nik uste hau, leku bat esan behar banu oraintxe bertan izango litzateke Biurdanako estudioa. Hor justo Otanok duen estudioa eta hori izan da nola el punto neuralgiko esaten den moduan eta hor atera iaia guztiak, grabazio guztiak han egin dira eta hor eman dio baita diskari dimentsio asko handiago bat, ez zelako bakarrik gurea bezala, ez, eta baita etortzen zenean norbait kolaboratzea ere etortzen ziren lagunak eta ez dakit
hor egin da konexio oso potente bat, eta nik uste baita diskan nabaritzen dela potentzia gehiago, ez da pixka abstraktu ez, baina potentzia gehiago nik uste dut horrengatik nik etxean egingo manu bezala ez. Aprobetxatu nahi dut, zu hemen zaudela, urte batzuk daramazkizue musikan sartuta egon gara horretik hitz egiten. Musikari gazteren bat ikusten ari baldin bada, agian zuk badokazu teknikaren bat, blokeatzen zeran erako izan sorkuntza prozesuan grabaketan edo, zer egiten duzu blokeatzen zeran momentu horietan? Utzi aparkatuta hor pare bat aste proiektua da, bi aste barru hartzea berriz gogokin da buelta bat ematea guztiari. Nik uste gauzari garrantzitsuena blokeoak ekiditeko edo da konturatu behar zarela zer egiten ari zaren eta zergatik, ez. Eta ni galdera hori erantzuten jakin, ikasi duanean hori erantzuten, nik uste nire barnetik baita ikusi gala hor aldaketa bat eta sinitzi dut gehiago egiten nuenan, eta horregatik esan nahi dio, utzi aparekatuta hor ez blokeatu gehiegi, eta zerbait atera nahi baduzu atera, ez utzi hor ez da 3 edo 5 hilabetez. Erraixa da alde batera uztea? Zaila da, berez. Asko zikatzen garelako abesti batekin eta agian esaten duzu, hau bukatuta dago eta atera behar du dira, baina zaila da parkatzea edo gutxienez ustea hor gero hartzeko beste perspektibatekin abestia, ez. Perfekzionista zera zu? Batzutan bai, batzutan ez. Gustatzen zait pila bat naturala geratzen denean zerbait, eta justo diskan da, nola kontraste hori bezala, haude gauzak naturalki oso onak, nik esango nizuke oso onak direla, baina baita badaude gauza prestatuak ere oso onak dira. Orduan, nola balantza hor jarrita esango nuke 50-50. Bale, horretziko dugu orduan. Bai. Nola definituko zenuke orain zure sonua, Ai Anai proiektuarena edo Kanpai albumaren, nola definituko zenuke? Galdera ona, hasi naiz justo elkarrizketa hasi garenean esaten hortaz, galdera ona. Esango nuke badela reggaeatik referentzia pila dituen raplari bat naizela, eta justo soinu aldetik hori da ere plasmatu nahi duana, ez? Azkenean baditute referentzia pila bat, eta soinu aldetik baina joaten direla reggaeari gehiago parezitzen zaizkio musika edo soinuak, ez? Baina bai ardatza da rapa, kasu hontan, eta bai ardatza ere dela euskal musika sampleak lantzerako orduan edo oinarriak lantzerako orduan. Final, pentsatzu daramala denbora pila bat hontan, Kanpai diskarekin, eta azkenean soilik ez dela izan lan bat ekoizterako orduan, aldez aurretik bai izan dut hor analiziaren lan potente bat, eta izan ditut hor hilabete luze batzuk nire frikismoa lantzen, ez, eta hori lagin pila bat hartuz eta gara bat, sin más, ez nahi gehiago luzatuko hortan. Erreferente asko dituzula aipatzen duzu, badakit ez dela posible bat esatea, baina pare bat esan baldin baditzakezu ezagutzen ez zaitu norbaitek agian ulertzeko hobeto zer zeran edo nor zeran, zer referente aipatuko zenituzke? Ni beti referenteetaz hitz egiten duanean gustatzen zait beti ondokoak aipatzea, ez? Eta niretzako azkenean referente handienak dira ondoan dituanak eta baita lagundu jatenak hau guztia aurrera eramatera, eta esango nuke adibidez Txakur Drilo, esango nuke gehien bat Otano eta Salinasekin eta gehien bat Otanorekin ekoizterako orduan izan dualako hor oso babes handia, ez, eta ateraiako ere nik uste barruan nuen guztia edo lagundu dala gutxienez hori ateratzera, eta ere diskontarako esango nuke Antigona taldea. Justo ez du zer ikusirik ezer, baino justo musika egiterako orduan momentu berdinan geunden, diska bat egiten geunden, eta hor ikusi dugu ze zailtasun dituen diska luze bat egitea, eta hor lagundu gara pila bat.
eta ez dira hurbileko erreferenteak esango nuke. Zure ibilbidean zehar edota kanpai lanaren ibilbidean zehar sentitu duzu estiloa aldatzen joan dela? Bai, esango nuke baiet. Diskan agian ez hainbeste, ez da hain nabaria ez, baina bai, justo ni hasi nintzenean Aian Ai proiektuarekin ekoizpen lanetan hasi nintzen eta hor bai ikusi bala nire aldaketa bat, ez? Azkenean ikasten joaten zara eta baita lortzen duzu errazago buruan duzuna hor plasmatzea ez edo egitea. Eta orduan bai ikusi bala hor aldaketa. Lehen joaten nintzen gehiago, edo komplikatzen nintzen gehiago lehen, orain baino. Eta orain zerbait pixkat sentzioagoa eginez, nik uste dut lortu dela gehiago nire soinua aurkitzen. Zergatik esango zenuke juntzerala sinpletasun horretara? Izan da zerbait, ez dakit, ibilbideak esan dit, azkenan ere... Eraman zaitu. Bai, eraman dit horra, baina bai esango nuke erosona dela. Normalean agian sinpleki lan egitea eta bai eta ez, esan badut ere, azaldu behar dut hau, sinpletasun maila oso ona da, baina baita ikasten duzunan esekutatzen, ez? Azkenean musika ekoizten hasten zarenean, esaten, nahiz eta zuk pentsa edo esan nahi dut zerbait simplea egin, agian ez zaizu ateratzen edo ez dakizu hori egiten, ez, zuzenan, baina bai hor ikusten duela horrela lantzen abestiak irabaziko nuela soinu aldetikan kalitate gehiago eta pixka joan da horren eskutik bai. Zerk bereizten zaitu beste artisten gandik? Ez dakit, ez hainbeste nik uste, ez hainbeste. Agian esango nuke ez dudala nire burua ixten estilo konkretu batera eta nik uste dut hori dela ere eraman nahuena beste montatako estiloak lantzera eta ez hain zehatza duda, orain azken aldian Euskal Herrian raparen inguruan oso estanda handiagon da, ez? Eta oso rap estriktoa komilena artean da, eta justo nire kasuan ez da hain street batetik esaten dut raplarien artean ni naiz raplari gutxiena eta beti rap jaietan eta konturatzen naiz hortaz, baina bai kokatuko nukela hor nola limbo batean bezala, ez? Non raplaria naitzen, baina bai regelaria ere, ez? Oraintxe bertan, 13 kantu ezakit dituen albumak esan duzu. Bai. Guztiak euskaraz ez dira, okerrez banago. Hala ere, gehiengoa bai da euskaraz. Zergatik erabaki duzu album honetan euskara izatea nabarieki nagusia? Berez, ardatza euskara eta album osorako euskara ez ditut nik uste, okerrez banago, ez da besti bat espreski gazteleraz. Bai, botatzen dituala hori barrak eta gazteleraz ere, baina ateratzen zitzaialako horrela. Eta bai beste abestita ez Markelekin oso argi neukan ez nuela euskerazko abesti estrikto bat egin nahi, eta hor bai botan dituela barra gehiago gazteleraz, ez, baina orokorrean izan zen autu bat, ez. Ikusi dut beti hanik gustatu zait rapa euskeraz, baina ikusten nuen hemen Iruñan ez, Iruñerrian edo beti edo kostatu zaiola sartzea naiz eta hasieratik selekzio kolektiboak guztia estanda egin zuen, baina orain aldian esan dudan ez rapa estanda hori jasotzen ari duen orain aldi hontan, ikusten nuen nire alea ere jarri bat nuela eta nik uste euskeraz egitea ere da autu bat eta nolabait erakustea gazteei oraintxe bertan ere rapa euskeraz egin daitekela eta kalitatezko rapa euskeraz ere. Hori da. Orain, artista ororen galdera bat bota behar dizut, amarekin eztabaidatzen dut hau. Zuri gustatzen zaizu zuk egiten duzun lana edo hitzak ulertzea edo nahiago duzu publikoari ustea bere interpretazio propioa egin dezan? Ja, irakurri dudanean galdera hori
pentsatu dut, ez dakit, nik uste dut idazteko eran gustatzen zaiala jendeak interpretatzea, bai. Ez naiz oso esplizitua hortan, batzutan bai, baina beste batzutan ez, eta gustatzen zait nola ustea kontzeptu bat, ideia bat edo nola horra irean bezala ez, eta jendeak hortik aste batzutara edo hilabete batzutara harrapatzea hori eta esatea, hau honengatik da, eta horrek grazia handia ematen dit berez, eta nik uste dut ere ematen diola, letrei ematen diela abstraktutasun punto bat, jendeak ere interpretatzeko ahalmena duela, eta baita izatea hor, ahalmen horri, buelta bat emateko baita letrei eta pentsatzeko ere haiei ailegatzen zaiena, ez? Eta ez bakarrik nik esan nahi duana. Ni ados nagozuk esaten zunerekin akaso mundu guztia ez. Lan hau, zenbateraino da pertsonala zuretzako? Egia esan oso pertsonala da, Oso pertsonala da, baina bai eta ez, beti esaten dudan moduan, bai eta ez. Azkenean pertsonala da, baina oso kolaboratiboa da ere, eta hori asko ireki dut hor nire abanikoa bezala, eta asko ikasi dut disko hau egiten egia esan, eta asko ikasi dut ere beste jendeaz, kolaboratu duen jendeaz eta baita diska egiterako momentuan egon den jendeaz, eta horregatik esan behar dut ez dela pertsonala. Bai badela pertsonala idazterako orduan eta ni izan naizelako guzti honen parte hartzaile handiena ez, baina ez da pertsonala, kanpai da guztiena. Musikari edo artista bezala ze beldur dituzu? Ni bera agian. Ez, baina broma da, baina beldurrak ez dakit. Beldur handien agian da gogoak ez izatea honekin segitzeko. Asko gozatzen duelako honekin, eta iruditzen zaidala ere hau bukatzean, ez, edo izango alako hor utxune bat bezala, nik uste, hau da nire bakoitzak perla horretxo bertan, baina beldur handiena izango litzateke hori, ez izatea gogorik noizbait musika egiteko edo musikan segitzea, asko ematen dialako honek, eta baita pertsonalki asko ikasten duelako honekin, bai. Eta sentitu dezu gertu beldur hori? Bai. Justo aurreko proiektua aparkatu nuenean, Zerua Talkanoren proiektua aparkatu nuenean, hor ez zen izan helburu zehatz batekin aparkatuta bezala, ez? Gehiago izan zen pertsonalki behar nuelako eta ikusten nuelako momentu hon bat zela guztiari buelta bat emateko, eta hor bai izan dituela beldurrak nola, eta zer egingo dut orain, eta nola planteatuko dut orain, eta kontzertu gehiago emango ditut edo ez ditut emango, ez? Eta hor bai banuela beldur hori bezala, nola ni bakarrik nire burua ikusten nuelako, ez? Eta bakarrik ikusten duzunan zure burua, eta diska hau aurrera eramateko duen lan guztiarekin, oso txikia ikusten zara, ez? Eta gehiago estilo hontan, Iruñerrian, euskeraz eginda, nik uste zailtasun pila bat dira, eta zu bakarrik egitea erabakitzen baduzu, asko zailagoa dela, eta hori bai badela beldur oso handia egia esan. Zuk esango zenuke, zu bezalako egoeran horrelako euskal artistak, komila tartean txikiak, beldur hori sentitzen dutela? Nik uste dut baietz, eta jendearekin hitz egin dut, jendearekin hitz egin da, bai askok transmititu didatela ideia hori bezala, ez? Baina, eske nik ikusten dut ere, ez dakit, nire burua inurri bat bezala ikusten nuen orain dela denboratxo bat hasi nintzen harrapa egiten hemen Iruñerria, baina baita, ez dakit, ikusita inurri pila bat garela bidean, ze gutxiago elkartu baino, ez? Orduan,
ez daren bakarrik inurri bat, batean bazarenean 10 inurri hor ikusten dituzu gauzak beste modu batez, eta ikusten dituzu gauzak beste kolore batekin, ez da. Nola ikusten duzu euskal musika estena gaur egun? Galdera ona. Esango nuke mainstreamari ateak irekitzen, ez? Baina nahi eta ez ahal, ez? Nahi eta ez ahal. Osea, esango nuke un quiero y no puedo, baina bai eta atere dira oso gauza garrantzitsuak eta salto oso handia eman duena musika euskaraz hor abaniko hortan ez, baina ikusi dut oso pozgarria azken aldian ematen ari den loraldi honetan, bai. Sentitzen duzu zuk egiten duzun estiloa, rapa, reggae arteko hori, baloratua dagoela gaur egun entzuten dela bere publikoa daukala? Pues kostatzen ari zaioa, eta nik uste dut ere, justo aurreko egunean ikusi nuen beste rapero baten elkarrizketa bat, eta esaten zuen bera, orain ari zaiola rapari leku bat uzten Euskal Herrian, eta ni hortan oso ados nago, ari zaio lekua uzten gutxienez, eta honekin esan dut hau abesten edo hau impulsatzen bezala, baina ari zaio behar duen lekua uzten, eta hori garrantzitsua gutxienez da hori hasi dadin, ez? Itzuliko gara, kanpailanera orain, kontzerturen bat eman duzu atera denetik lana? Bai, eman ditut pare bat kontzertu jada, bai lehendabizikoa eman nuela hor lagunekin inguratuta hor Espala Tabernan, eta baina bai aurkezpen handiena izan zen aurreko larun batean Aitzina Tabernan, Iruñeko Aitzina Tabernan, justo Antigonarekin eta Iberorekin, eta hor oso pozik nago hori eginez, azkenan, lehen esan dizute referenteak zeintzuk diren, noski baditula referente askoz gehiago, ez baino, holako jai bat edo hain desberdinak izan da zure lagunekin topatzea zerbait komuna egiteko eta zerbait potentea aurrera eramateko, oso pozgarria da egia esan. Eta zer dator orain? Pues, auskalo, a ber, bai ditut hor gauzaren bat itxita kontzertuen aldetik eta intentzioa da kontzertuak ematea Iberorekin, DJ-arekin, eta baina auskalo. Bai banagola nire ekoizten, aurreko egunean esaten zidan bat, estás en tu ekoizpenera, ez dakit nola esan zidan, en tu rap era, ez, baina hori probestu behar dut, eta hori bada argien dudan gauza. Badezu, atera berri duzula proiektu bat, baina badezu buruan beste proiekturen bat buruan edo beste zerbait egin nahiko zenukeena edo... Bueno, azkenean baita esan dut hori, Aianai proiektuan bezala lantzen duela individualki, baita ere Iruinjar soinu sistemarekin proiektu hortan nago eta soinu sistema bat badaukagu, pintxadaetan bagaude reggaea pintxatzen ez, eta viniloetan reggaea pintxatzen ez. Baina pixka bat hori kudeatu, bi gauzak orekatu, baita beste gauza ere asko gustatzen zeialako eta asko gozatzen dudalako. Eta orduan, hemendik aurrera zer etorriko den, zer proiektuak etorriko den, auskalo. Etorriko dena eta hori aurrera ematea, gogoak izatea aurrera emateko nik uste dela garrantzitsuena. Hau ez dut galdetu, baina aprobetxatuta publiko daukagula, agian formatu fisikoan atera duzu albuma? Bai, justo aurreko egunean atera gu oso tira txiki bat, CD-en oso tira txiki bat, bai nostalgia puntu horrekin ez, oraintxe bertan CD-ak iaia ez direlako entzuten ez, baina beti gustatzen zait hor fisikoa izatea eta badakit jende askori ere gustatzen zaiola eta izan da pixkat hori gehiago jendeangatik, nigatik baino, justo gero nik sartu behar ditualako eta justo prozesu hori zaialako bat ere gustatzen, azkenean beti bukatzen dut guztiako paritzen. Bueno, pixkanaka bukatzen jongo gara luzatu baino lehen, baina azkeneko pare bat galdera egingo dizkizut. Badaukazu amets bereziren bat musikaren mundu honetan, badezu amets bereziren bat buruan esateko, hori egin nahiko nuke.
Galdera ona. Pues ez dakit. Nire amets hurbilak nik uste lortzen ari dituala, eta amets hor handirik ez ditut, ez. Bai banezela hor ameslaria askotan, baino ez dut lan egiten amets batengatik, ez da. Nik uste nire bideak amets txikiak edo betetzen, nire bidean amets txikiak betetzen joan naizela, eta hortan oso pozik nago bai. Zer esango zenioke zure musika entzun ez duen bati edo kontzertu batera joan ez duen norbaiti? Entzutea. Jendeak askotan joaten direla, edo ni baita joan naiz askotan kontzertu batzutara, edo diska berri bat entzuten dudanean ez. Azkenan zaila da, agian ez hain ezaguna duzun estiloati belarria irekitzea, ez? Horregatik izaten dute entzutea bezala, hor izatea kapazitate hori ez, gutxienez saiatzea ni entzuten, nahiz eta zuzenekoetan agian ez hain ongi egin diskoan bezala, ez? Baina nik uste ere zuzenekoetan ere ematen dudala diskoan ez ematen dudan zerbait dela energia piloa eta hori jendeari ailegatzen zaio gehienetan bai. Bukatzeko, Andoni, zer esango zenioke musika mundu honetan sartu nahi duen gazte bati? Ez izatea beldurri sartzeko. Eta azkenean ere oraintxe bertan baitugula baliabide pila bat musika egiteko, musika aurrera emateko, adibidez rap estilo hontan nik uste du badugula erraztasun askoz handiagoa gainera, gauzak aurrera emateko, ekoizteko, musika egiteko, beste jendearekin topatzeko, taldeak egiteko. Nik uste dut badela estilo bat non erraztasun oso handiagoen proiektu bat aurrera eramateko, eta gazte bat izango nioke animatzea eta egitea, gehien bat egitea. Ni beti esate dut, hor orain dela pila bat ikusi nuen pankartat egin ziotela pilotari bati esaten zuela hay que hacer, eta hori izango nioke hay que hacer, eta hori egin ondoren ja ikusiko duzu zertan sartu nahi duzun edo zertan ez, baino lehendaiziko gauza da egitea, eta nik uste dut hori dela gauzari garrantzitsuena bai. Mi esker Andoni etortzeagatik, ez dakit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahi duzun? Sin más, eskertzea Salvari rato honengatik, baita egiten duzuen lanagatik, eta emateagatik ere espazio hau hain ezaguna den estilo honi. Eta esango nuke, adi egotea hemendik aurrera egingo ditugun gauzetan, eta baita hor ondoan baldin baduzu lagun bat horako gauza bat egiten ez, esatea animatzea ere haien proiektuetan, eta baita animatzea nahiz eta estilo arraroena eginda hori aurrera emateko eta haren amets hurbilak lortzeko ez. Mi esker Andoni, guztiagatik. Hurrengo baterako ere beso zabalik espero zaitugu, eta hurrengo arte. Mi esker. Behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, Eta nire bizikletarako? Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoanago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski? Bidaian goaz. Horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eusen. Bada beste modu bat. Gaur ez dugu aldaketa handirik nabarituko. Hodeiak nagusituko dira, batez ere egunaren bigarren partean. Zaparradak egingo ditu tarteka, bereziki ipar isurialdean eta sarriago egingo ditu egunaren bigarren zatian eta Kantauri isurialdean. Elur maila igotzen joango da. Goizeko lehen orduetan 1200 metro inguruan egongo da, eta arratsaldean 1500 metro inguruan.
Ipar-mendebaldeko haize zakarra ibiliko da kostaldean eta batez ere Ebro ibarrean. Tenperaturan ez dugu gorabehera handirik sumatuko. Asteartean eguraldi goibel eta hotzarekin jarraituko dugu. Zerua oso hodeitsu egongo da eta zaparradak egingo ditu tarteka, batez ere ipar partean. Hegoaldean bustitzeko probabilitatea txikiagoa izango da eta bertan ostarteak irekiko dira. Prezipitazioa elur moduan egin dezake 1500 metrotik gora. Ipar-mendebaldeko haizeak zakar joko du eta ziertzo gogorra ibiliko da Ebro ibarrean. Temperatura maksimoak apur bat igo daitezke, hala ere, igoera ez da gehiegi nabarituko. Hau izan da gaurko saioa. Mila esker gurekin egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.